Guztioi, prest baldin bazaudete hasi egingo gera. Nota pasatu dizuegu eta hor badago gairen bat aipatuko ez detena, baina notan daukazutena, suhiltzaileen jantziena adibidez. Eta aipatu nahiko nituzkenak bereziki, izango dirateke hurrengo hauek. Bata, Altzako kiroldegiari dagokiona. Gaurkoan autokontsumorako eguzki instalazio fotovoltaiko mistoa instalatu, legeztatu eta martxan jartzeko proiektua onartu dugu. Guztira 326.029 euroko aurrekontua izango duena, eta honek jasotzen duena da estalkian dagoen instalazio fotovoltaikoa handitzea, 20 kilovatio gehituz, gaurko egungo 20 kilovatioei, guztira 40 izango lirateke, eta instalazio fotovoltaiko baten beste 300 kilovatio dun instalatzea autokontsumoaren modalitate individualean, Altzako kiroldegian bertan konsumitzeko soberakinik isuri gabe. Decía que la primera cuestión que quería mencionar es la del proyecto para la instalación, legalización y puesta en marcha de una instalación solar fotovoltaica de autoconsumo mixta, con un presupuesto de 336.029 euros en el Polideportivo de Altza. Lo que contemplamos en el proyecto es ampliar la instalación fotovoltaica actualmente existente y de esta manera abastecer parte de las necesidades eléctricas de 14 instalaciones del barrio de Altza y instalar otros 300 kilovatios de una instalación fotovoltaica en modalidad de autoconsumo individual sin vertido de excedentes para el consumo del propio polideportivo de Altza. Estos proyectos son pasos que vamos dando precisamente en esa apuesta en favor de las energías renovables e ir transitando del consumo de un tipo de energía a otro tipo de energía más sostenible. Bigarren gaia aipatu nahiko nizuekena izango litzateke, zuhaiztien plana. Hau gaurkoan onartu dugu gobernu batzordean, zuhaiztien plan zuzentzailea, eta honen helburu orokorrak izango lirateke bat, hirian ditugun zuhaitzen diagnostiko orokor bat egin ahal izatea, arazoak eta gatazkak zeintzuk diren identifikatuz, konponbideak proposatuz, eta horiek ekonomikoki zer suposatzen duten, kuantifikatuz, eta planteatzea eredu sistema berri bat, eramango gaituena kudeaketa eredu jasangarri eta arrazional batetara. Decía que la siguiente cuestión es la de la aprobación del plan director de arbolado de la ciudad de San Sebastián, en el que veníamos trabajando ya desde hace tiempo. Este plan lo que contempla es un diagnóstico del arbolado que tenemos en la ciudad, que es un patrimonio muy, muy importante. Al mismo tiempo también identifica problemas y conflictos y valora económicamente las intervenciones que podrían o deberían realizarse para hacer frente a esos problemas y conflictos, y se plantea un modelo de gestión que conduzca hacia un arbolado sostenible y racional. Hurrengo gaia izango litzateke Udalinfo eta turismo bulegoari dagokiona. Gaurkoan, beheko solairuan egiten ari diren lanekin jarraitzeko kontratuaren bigarren aldaketa onartu dugu, 148.634 euroko aurrekontu gehikuntzarekin, eta kontratuaren etetea bertan behera uztea, eta honekin, jatorrizko proiektuarekiko egin beharreko aldaketa guztiak eginak ditugu, eta abian jarriko da beheko solairu hori, dakizuten bezala Udalinfoko zerbitzua eskainiko duena, eta baita ere turismo bulegoko zerbitzua. Decía que la siguiente cuestión es la modificación segunda del contrato de obras para la ejecución del proyecto de reforma de la planta baja de la Casa Consistorial por un importe de 148.634 euros. También levantamos la suspensión del contrato y hemos aprobado a su vez el proyecto modificado en el que se incluye el ajuste de las distribuciones de espacios y puestos de trabajo del proyecto original, de tal forma que el proyecto resultante albergará, aparte de la oficina de turismo, también los servicios de Udalinfo de la Casa Consistorial. Hurrengo gaia izango litzateke Añorgari dagokion gaia. Hain zuzen ere, badakizute. Añorgan zeharbidea egin zanean, bueno, bi fase ezberdin gauzatu ziran. Lehenengoa izan zen Añorga txikitik hasi eta Rezodaraino, edo Rezodara sartzeko dijoan biribilguneraino, hori bere momentuan egin zan, ja urte batzuk dira, eta gero bigarren fase bat egin zan hortik Errekalderaino. Bigarren fase hori ez zan erabat osatu, eta egia da, auzoko hainbat elkartek eta adierazi zigute da, ez zala, bueno, behar bezalako esku hartze bat izan, eta hobekuntza batzuk planteatu zizkiguten, eta gaurkoan onartzen dugun proiektu honek horiek aurreikusten ditu. Guztira 789.447 euroko aurrekontua izango du, eta aurreikusten diren gauzak dira, bueno, bertan dauden hornidurak eta berritzeaz gain, batez ere, espadoia sortzea, pertsonek edo oinezkoak erabili ahal dezaten, lehendik zegoenaren jarraipeneko bidegorri bat eta lorategi eremu bat ere ezartzea. Beraz, hobekuntza bat suposatzen du bigarren tramo honi dagokionez. Decía que la siguiente cuestión es relativa a la travesía de Añorga. Ahí recordaréis que en la travesía de Añorga se intervino en dos fases. En una primera, desde la rotonda de Añorga Txiki hasta la rotonda que da acceso a Cementos Rezola, que fue la primera urbanización que se realizó en zona más urbana. Después se hizo una segunda actuación desde la rotonda que da acceso a Cementos Rezola hasta la rotonda de Recalde, que fue una actuación menos ambiciosa que la primera y que es verdad que generó determinadas quejas por parte de dos vecinos que esperaban que el resultado fuera mejor que el que finalmente fue. Nos comprometimos a revisar ese proyecto y a hacer un complementario, por decirlo de alguna manera, para contemplar algunas de las cuestiones que se nos planteaban, y es lo que venimos a, o lo que hemos aprobado hoy y venimos a presentar aquí, que es una segunda fase de este proyecto con un presupuesto de 789.447 euros y que contempla fundamentalmente la creación de una acera para dos peatones, también renovar todas las instalaciones, iluminación y todos los conductos que atraviesan este lugar y también la creación de entornos ajardinados, ¿m? De tal manera que yo creo que el resultado ya en esta segunda fase será el idóneo. Hurrengo gaia izango litzateke Bidebietako parkeari dagokiona, gaurkoan, parkearen proiektu berrituari dagozkion obren kontratazio espedientea onartu dugu. Honek duen aurrekontua 486.060 eurotakoa izango da eta 3 hilabeteko exekuzio epea izango du. Eta bilatzen duena proiektu honek da hain zuzen ere Bidebieta parkea egokitzeko, urbanizatzeko eta landareztatzeko obrena, edo obrak. Proposamen honekin lortu nahi den helburua da egungo egoera berregokitzea, irisgarrigoa eta inklusiboagoa izan dadila, parke hau, eta esan beharra dago proiektu honen jatorria 2021 bateko partaidetzako aurrekontuetan onartutako bizilagunen erreformari ekiteko eskaerari erantzuten diola. Decía que la siguiente cuestión es la aprobación del expediente de contratación de las obras correspondientes al proyecto reformado del parque de Bidebieta, cuyo presupuesto de licitación es de 496.060 euros y un plazo de ejecución de 3 meses. En este proyecto lo que se contempla, es adecuación, urbanización y revegetación del actual parque de Bidebieta, y el objetivo que se pretende es fundamentalmente reacondicionar la situación actual, convirtiéndolo en un espacio más accesible y más inclusivo. El proyecto responde precisamente a una demanda que se generó en el propio vecindario y que fue recogido en los presupuestos participativos de 2021 para que se acometiera la reforma. Y de esta forma llegamos ya a dar respuesta también a esta cuestión. Eta azken gaia izango litzateke Belartza gaineko urbanizazio planaren onarpenarena. Gaurkoan hasierako onarpena eman diogu dokumentu honi, eta bertan, aurreikusten dena da, plan orokorrean aurreikusita zegoen moduan, gune industrial hori garatzea. Bedartzak gaur egun ezagutzen dugun Bedartza poligonoaren gainean egongo litzateken poligono horretan. Gaurkoan onartutako proiektuaren aurrekontua 13.131.801 eurotakoa izango litzateke,. Eta aurreikusten dituen gauzen artean, bueno, ba, sarbide guztiak daude, baita ere G20arekin lotura zuzena, ez Bedartzako biribilgunetik, baizik eta beste puntu batetik, eta aipatzearren ere, jatorrian plan orokorrean aurreikusita zegoenarekin alderatuta, eremua mugatu egiten da, eta bertan dauden Errekatxuloko ibarra eta Hirubide errekaren ibarra kanpo gelditzen dira eta babestu egiten dira. Decía que la última cuestión de la que quería dar cuenta hoy es la aprobación del plan de urbanización de Belartza Alto. Hemos aprobado inicialmente el programa de actuación urbanizadora de este ámbito y en el mismo, lo que se contempla es fundamentalmente la implantación de actividad industrial y terciaria. Y este proyecto, que tiene un presupuesto estimado de 13.131.801 euros, tiene como objetivo principal la configuración de plataformas de apoyo a la nueva edificación destinada a actividades productivas y del sistema de accesos también a este polígono, que es independiente de la rotonda de Bedartza. Se hace a través de otro enlace con la propia GI20, para no saturar la rotonda de Bedartza. Este polígono empresarial, sigue dando nuevos pasos y avanzando para convertirse en un nuevo punto de tracción económica para la propia ciudad, que, como he dicho, acogerá usos industriales y terciarios. Y dentro de lo que es la aprobación de este proyecto, se deja fuera expresamente la vaguada de Errekachulo y el tramo final de la pequeña vaguada de la regata Hirubide, que se preservarán y se protegerán en su estado actual con su arbolado. Bueno, hau da gaurkoan nik, zuei adierazteko nuena, eta hemendik aurrera, ohikoa den bezala, zuen galderen zai. Bai, beste inork galdetu aurretik, azken gai honi buruz, Irutxuloko hitzatik galdetzen dute Belartza Goikoa eremuko hirigintza plan honek berme juridiko guztiak betetzen dituen. Izan ere, EAEko Auzitegi Nagusiak eremu horretan egindako harri betelan bat ilegala zela ebatzi zuen eta berdegun hori lehengoratzeko eskatu zuen. Baino gauza bat eta bestea ez daukate zerikusirik. Esan nahi dut, hemen dago 2010ean bere momentuan plan orokorrean egin zen aurreikuspenaren garapena, eta hori urbanistikoki, edo horrek urbanistikoki bere pausoak eman ditu, eta hau da, azken pausoa, eta beste gauza bada, momentu batean, legez kontrakoak ziren, lur, mugimendu batzuengatik isunak jartzea, baina horrek ez dauka zerikusirik tramitazio honekin. Bai. Bai, gai aldatuta, atzoko Ez. Bai, holaxe. Ez, atzo COAP higiezinen agentziak datu batzuk eta publikatu zituen, eta, bueno, bereziki Gipuzkoari begira eta Donostiari begira datuak dira, eta besteak beste alokairuko etxeen eskaintza gero eta murritzagoa dela, ondorioz prezioak ere gora, kezka, ze baliabide ditu udalak, ze gogoeta? Bueno, kezka bai, jakina. Nik uste dut etxebizitzaren, eskaintzarekin gertatzen ari dena, eta orokorra da, ez da bakarrik Donostian gertatzen, baina bueno, Donostian ere bagentozen posizio oso altuetatik, eta orduan, oraindik okerrago egiten du, hori egia da. Baina fenomeno orokor bat da, gertatzen ari dena, eta horrek, bai, dudarik gabe kezkatu egiten gaitu, eta udalaren borondatea da, honetan daukan, edo dauzkan ahalmen guztiak erabili ahal izatea, ez? Nik datu batzuk ematearren ikusteko Donostiako udalak zein esfortzu egiten duen, hain zuzen ere etxebizitza, babes ofizialeko etxebizitzak sustatze aldera, gaur egun Donostiako udalak duen zorraren bi herenak, hain zuzen ere etxebizitzak egiteko, erabilitako zorra, dira, eta hori, kontatu gabe, Loiolako kuartelak erosteko, zorpetzea ere, erabaki dugu da, 59,7 milioitan. Eta horren helburua, hain zuzen ere, etxebizitza sustatzea, da, ez? Beraz, Hor ikusten da udalak zein esfortzu egiten duen aspalditik, nik ez dut esango legealdi, azken bi legealdi, hiru legealdi hauetan bakarrik denik, baizik eta Donostia eredu da alde horretik, eta ez dago Donostia bezain beste zor duen inguruko beste udalerririk, zalantzarik gabe dauzkagun o daukagun biztanle kopuruaren arabera konparatzen baldin badugu. Eta hori datu objektiboak dira, ez? Horrela jarraitu beharko dugu, eta hurrengo urteetan ere gure konpromisoa, horiekin aurrera egitea, izango litzateke, igaran, ilarran, inpernuan, kanpandegian eta dotazionaletan, eta hor dauzkagu aurrekontuetan jasota zeintzuk diran gure inbertsio asmoak, eta hori da, ez? Nere ustez udal baten aldetik egin behar deguna gure baliabideak, horiek direlako bereziki, ez? Promozio berriak sustatzea eta promozio berri horietan, babes ofizialeko etxeak, egotea ahalik eta kopururik altuenean. Decía que, bueno, la noticia que aparece ayer, o bueno, aparece hoy, que se generó ayer, ¿no?, sobre la situación del mercado inmobiliario y en especial, el mercado de alquiler, que en Guipúzcoa, empieza a ser difícil de encontrar y es muy baja la oferta que existe en este momento del mercado de alquiler, es una cuestión que evidentemente nos preocupa. Es un fenómeno general que estamos constatando, no solamente en Donostia, sino, en todas partes. Donostia viene de una situación de precios más altos, con lo cual todavía, el subir peldaños en esa escalera, en el caso de Donostia es más preocupante. Cierto es, desde el punto de vista de lo que es la gestión municipal, nosotros estamos trabajando por poner todos los instrumentos a nuestro alcance para dar una respuesta a esa situación, y voy a citar una serie de datos que son objetivos y contrastables. En este momento, las 2/3 partes de la deuda que tiene el Ayuntamiento de San Sebastián, son precisamente, deuda adquirida o contraída para promover, vivienda protegida. Eso se puede contrastar y es así. Y no incluyo los 59,7 millones de euros de deuda que hemos adquirido en este ejercicio para la adquisición de los cuarteles de Loyola, que tiene como objetivo principal la promoción de vivienda y en el número más alto posible, además, de vivienda protegida también, ¿no? Tampoco incluimos en esta cifra, los préstamos que se adquirirán para poder financiar las operaciones que tenemos en el horizonte más cercano, que son unos 40,7 millones de euros, y que tienen como objetivo desarrollar Igara, Ilarra, el Infierno, viviendas dotacionales o el edificio de la calle Campanario. Según nuestra capacidad, Donostia es el municipio que más ha invertido precisamente en vivienda, y eso también es un dato objetivo. Y ningún otro municipio de nuestro entorno tiene ese volumen de deuda adquirida para la construcción y promoción de vivienda. Luego, desde el ayuntamiento, en las medidas de sus posibilidades, el esfuerzo se realiza, ¿no? Entonces, es una situación complicada, es cierto, pero desde un ayuntamiento, fundamentalmente, la principal actuación que se puede desarrollar para dar una respuesta a esa situación es la de promover la construcción de nuevos desarrollos y en el porcentaje más elevado posible, además, dentro de esos desarrollos, la promoción de vivienda pública protegida. Bai, Irutxuloko hitzatik beste galdera bat, Ulia Ategorrietako zaharren egoitzaren, erabiltzaileak kexatu egin dira Eusko Jaurlaritzak eta Donostiako Udalak eraikin horretan adinekoentzako apartamentuak aurreikusi dituztelako. Horrela al da hori eta zer egiteko asmoa dago? Nik dakidanez, ez daukat horren berri zehatzik, baina nik dakidanez eraikin hori Eusko Jaurlaritzarena da. Beraz, galdera horri, erantzutea Eusko Jaurlaritzari dagokio. Bale, eskerrik asko.